Auzoan eta ikusi dugu, klotura inbestalerdian eta unki dute. Guk alderdiuntan ez du unki, ez dugu konprentzen zein dako. Egoera ulertezina da Piero Negeluarentzat, bere semearekin plantatua Gamarten, ez du diru laguntza izpirik eskuratu joan den udako idortea eta gero, alta ondorioak oraindik pairatzen dituzte. Voilà les quelques boules qu'on a réussi à acheter à l'extérieur. Voilà, mais il en reste que 9 et on va pas aller loin avec ça. Ultsala egiten du eta 30 tona eta soho, eta hor ez du eta 10 behizik eta ina izan, eta kahalen dako eta ez du erosi behar izan dugu, hainitz, erostiak biziki gusta da. Berua ikilan ardiak itzulka hartzen dira, ez dute hartzen eta marruan, ardi hainitz izan dira eta hustxik, eta ordean esne gutio. Laborariek ez dute ulertzen kalteak kalkulatzeko kondutan hartu den manera eta ez dira bakarrak kasu hortan, herrian etxalde gehienak baztertuak gelditzen dira. Hemen Gamarten hameka laguantxa bat dira eta bigak bakarrik unkan dute. Ordean ez dugu deuze konpritu, ordean gue artean, laborarien artean, algarretatu gira, denek berdin tratatia izan giten, unkan dezagun denek zeit. Ez da normal batzu unkan dezaten eta beste atzu deuze. Sindikatuek egoera hau jadanik salatu zuten duela zonbait aste, baina deus ez da mugitu, Gamarteko auzapezak gaia ez du bazterrerat utzi nahi. Garaziba igorriko poloan, egin dugu beraz gutun bat, igorri duguna prefetari, baita ere Etxaniz deputatuari, baita ere Jean-Jacques Lasser beraz departamentu buruari. Galdeginez, zinez, zerbait egin behar dela. Egungo egunean, estatuak ez badu laguntzen, horako ukaldiak ukaiten ditugulaik, noiz lagunduko gitu. Prefetura eta autetxiak ados agertu dira bilkura baten antolatzeko, departamentuan idorteari begira laguntzak eskatu dituzten laborarien erenak ez du deusunki.